Eta bigarrentzat, garisai aurkeratu beharko nuke, eta haien maiatzaldeko berdamena aipatu eta gerosegoko horitasuna hasi herriaren ertzetan eta uda osoz begia doi iristen zen konfinetaraino zabaltzen zena. Azkeneko hiru hitzek berriz ustu, bele eta ardiaz izan beharko lukete. Bila medianan, etxe gehienak ustuta zeudelako, eta baleak eta ardiak zirelako maiz, pasaiaari bizitasun amini bat ematen zioten gizaki bakarrak. Alde batera, nahikoa lirateke bos hitzok irla haren berri emateko. Baita apika gaztela osoarena emateko ere. Bestera, ordea, laburpenak ez lioke gainik hartuko eskolarako ariketa arrunt bati, edo paraje haietara soilik oporretan joaten bide ziren poeten ikusmoldeari. Eta gauzakola, kanpoan geratuko lirateke nire esperientziaren zehetasun asko. Herrian egin nuen sarrerari buruzkoak esate baterako. Zeren ni, neguko egun goibel batez, heldu bainintzen bidamedianara. Ez eguzki eta garizaile inguraturik. Hainbat jende, arrotu egiten da esanez, bere aldarteak ez duela egunaren itxurarekin loturarik. Berak badituela azales barrura, bere laino eta bere urdinak. Baduela, bere guraldi propiala, eta ez diola axola horregatik goizean jaiki eta leiotik begiratzen ikus dezakenak. Nire posa, dino jende horrek, ez dago zeru kolore baten mende, eta berdin gertatzen zait goibeltasunarekin ere. Zoritxarrez, arrotasun hori ez dago nire esku. Egia bada, geure baitan bizi izan den guztiarekin oroitzapena gordetzen dugula, eta gure zeluletan dagoela oraindik bizitza suspertzen hasi zen garaietatik datorren aria. Hartara, ziur naiz, nire aldartearen gora berenetan, hasierako garo eta goroldioek agintzen dute gehiena.